Παρακολουθούμε αδειά. Κύριο Χαρμόνα Λίγη Σαν Βίγα Αμπουστίνα. Ασούλα Καρμανιά, Αντώνα του Λίγου Γουνάκ. Εκά Χαρμόνα Λίγα και Αντώνα του Ισουγού. Μα Λίγα. Εκάνια Λεμινέρε Σιλιά. Ισαν Κοδάλακο. Γκέρορε. Ιράκουρ και τα. Εκέν Ιγαβιά. Αλλά. Λίγα. Αρέα. Γκουγέμος Ορθήκε τα Νασίτα. Ιράκουρ Ρικοδούγου. Ασύ τα βούκα γκέλο. Σε έναν κομμάτσου κριτικού παραγγείτ, εν πάσα που ήθελα μία και δεν είχα κοντεφό. Τα δεσπερικές. Γκάουκο ομίλα του ΑΚ, τα δενιά του Ιάκ Θαβάλ, τα ομίλια Κότσα. Γκούκ έκανε τα ισάν λειτουργού, πατετικ, υπαραλδεκό πρεσέντσια, δεάρια δούλαντο, eta gero saiatu gara alde batetik hizkuntza laritza, beinaten kasuan, eta bestetik alde liaren kasuan, idazle, literatur gile moduan. Uste dut oso ekitaldi politikoa prestatu dutela, eta beno, disfruta alde zagula. Eskerrik asko, zagutu zuen itzaiokik. Eta unagurtziko egin zirgun gomitaratik. Boaiek jana izan dut zela, hilakun izan dut batzen zikizue. Beharik teoria gondelen Pablo Mikan izue bezala izkuntza kontua eta bitna bizkizue. Eta hau dut gehiago literatura usun behar, garatun bat zituen. Baina, egia erran, atxurakain euskaran gehiunik nire interesatzen zezkidan izkuntza kontuak berko zen garren artian joztiko moduak eta nazkotikoen arteko loturen egiteko manerak ez dira horako itzaldietan aurkezteko gaiak. Eta, ies dindok razmur. Eta zuzenean garen atxularen euskararen kontuetan sartu gabe gehiago azken urteetan landu izan dutan gai bat hilotiko batzari dut, eta gai hori da ahitzetan saiatzen baitara atxularen figura euskal testuintzaren historian kokatzen pixka bataren haren agertzea ekarikoen historiaren pixka bat ikustea. Gai hori lan dut azken dutetan eta ez dut izan unitatu ditutan batzu, buruz baina ez dut pararen izan egoaldean bera aurkezteko eta hori nahi duke lagun bada lagun egin zuen aurrean arratsuka. Hauan nire abiapuntua, gauza klasiko, gai klasikoa euskal literaturako gaietan da, nazistigarren mundian, iparaleko idazketan batek sortzen du mugimendu bat. Eta atxurak mugimendu horren barnean, ondar partean, mugimendu horren ondar parteko elementu nagusi gisa agertzen. Eta horrela egiten da gure literaturaren historian eta ikuspuntu geometrikoak eta zehazkinak agertu izan duen gure ikertzaile artean mila sortu izan zen. Orduan, ene hemen zuen aitzinean egin nahi nukeen logo eta hause da, Azula mugimendu baten fruitu izan bada, bazkait, bakotxatu duen notasuna izinitake edo kolektibuki zertu baina nire estandularik zerbeten ingurumen batean esartzeko dela atxula, hau, beraz, hori nola gertatu zen, nola sortu zen. Eta beraz, horrek elkarrega bat ekartzen du, euskal testuintzaren historia ekipen zertako euskaraz idatzi zuten, iparaldeko idazten zuen baitek, hamazazpigarren mendearen lehen parte. Orduan, barakigu, izan zilega masekarren mendean entzindari batzu, bila bereziki aipatzen dira
toki berezia baitute, etxetalea, denatetik, eta behizarraga. Etxetalez, anitzetan emeten den india, beri guztuko ez da egokia, baina gisa guziez, espalda sartu gabe, nekera pentsatzia, lakurriko apesak, Eusiko betu geroago ikasik ikaske guztiak eta pezak izan ziela, etxetaren lana ezagutzen zutela. Ez dugu batene seinale, horako seinale. Eta etxetaren ezagutzen bazutzen ere, dugu itxura guztiak gara dira, da horrek ez zuen eragin horiek izan behien behin. Orduan, etxetaren izan zen gudari batene gane hain zindari da, baina lan horrek ez zuen eredu horik eskaintzen eta publiko idazte horien zen. Lezarrekaten kasua nintzaz dugu bila guazen, zer malek ere erresioneko testuak eragin nahi zituen, euskaraz. Baina beste arrazun bat joan gatik, segure bat zen hor pentsatik lakurtar idazte horiek lezarrean nintzen ezagutzen dutela. Baina lasen nahi batzuken pentsatzeko, baina bai eskola duela betik eta bai bestalde Lizarragak zituen edizionen buruz zituen gehiagin gatik, pentsatzeko eredu hori ez zitake lasen. Beraz, alde batekin pentsatzen ahal da, kutxetik agiatzen dira, kutxetik bezala, amazazpik garen mendean, gure iparaldeko idazte hori. Badakit hori gehiagik egia dela, baina ez da egiazko eridurik. Badi hain zinaria, baina ez da egiazko eridurik, baina zezakitik. Orduan, arene, badakigu, badela mugimendu hori, eta hortaz, esplikatzeko zerratik gertatzen den hori, azalpen klasiko bat bada, Lafitek egon zuen lehiziko ideia, egon txinak, segitu zuen, sarasonak, eta hori gure testu linguetako ideia komun bat bihurtu da, Lapurdiko txasegia biziki aberatsa eta dinamikoa izan zela, ekonomiaren aldetik gara gudean, eta horrek ondorio gisa ekarri zuen, eskoa universitate lortko desegia, ahalbide desegia horrek, ahalbide bat duzko da, euskarazko liburu bere behar, lehenbiziko behar entzat, egizio hortan, gara betak egizio irakaskintzako gauzetan. Orduan, ikuspegi hori, hemen dugu eskibiko horren ikusteko, ahulak biziki, ahulak ekonomiako horrela da egin hori ezperta hain argi, eta badina anitzen elementu, garrantzunan edu horri indartentzen dute bat, enaiz, gainetan esartu. Eta badin hori, ikasteko ikuspegi hori defendituko dutenen, gehiago hizkuntza autoenko mailan aztertatu behar ditugula gauzak. Eta denbora bat ez, Lapurdiko gizartean behar da didosaren barnean autu bat egin, Francesaren eta eskolaren artean, eta autu hori egiten da. Gizartziaz, lehenagoko ereduak, eredu didosikoa gain ditua da. Jende honek bizizuten hori da. Eta bertzen autu bat egin. Edo eskolakoa, edo eskolaren dekoa, edo Francesaren dekoa. Eta izan zen, hor, nahiz horien arte ez den bat ere agentian emaren dut hori, ene guztuko izan zen hori guz, giro berezi hortan, Lapurtar eta zede horiek idatzi zuten giro berezi hortan, izan zen gatazka bat, eta gatazka hori gisa bat ez zain, guretako ez zain, ez ezan. Pixka bat oai bat zutan egiten den ez da, gure alderdian berezi.